La Bancada. Arratsaldeon entzuleok, ez genuen alakorik espero. Gure podcastaren lehenengo kapitulua biralizatu egin duzue. Nire ametsa egi bihurtzen ari da. Bai, zera. Bai, ez bau nahi. Niri hiltzaien historiak asko gustatzen zaizkit. Lehenengo zita guztietan aitortzen dut hori. Naia, serio? Ligatzerakoan esaten duzu hiltzaiek gustatzen zaizkizula? Boi. Eta zurekin dauden neskek ez dute alde egiten? Ez, literatura hitz egiten diedanean. Orduan bai, alde egiten dutela. Ena barritzen, neska azkarrak dira. Niskizkirren dire. Bueno, a ber, jarriko duzun mesedez propio sortu dugun gure sintonia eta hasiko gara bingoz. Bai. Bueno, hurrengo podcasterako ezen gara inkutrak izan. Kexatia zara gero, Ez dagoen gaizki, hasi gaitezen hasi behar dugunarekin. Asko dugu eta kontatzeko. Dakizuen bezala, Arkaitz Kanoren hilketa izango dugu izpide gaur... Arkaitz Kanoren ez hilketa, esan nahiko duzu. Hori da, Kanoren heriotzaren notiziaren ondoren, urak ezurtatzen zuen beste bat zabaldu zen. Eta, nola esan, guri hau guztia oso arraro egiten zaigu. Gertatutakoa gaur egungo informazioaren, komunikazioaren, modeloen aurka doala esan. Zer diozu komunikazio modeloi buruz? Jode, esaten dudana. Hori ez dakidoian azaltzen. Eta esango nuke oraintxe bertan asmatu duzula gainera. Ezpa, sarean irakurtzen ibili naiz eta tira berdin du. Kontua da geure kabuz ikertzen hasi garela. Ze demontre gertatzen den argitzeko. Horregatik izan ginen atzo Kanoren azken liburuaren aurkezpen. Hori nik esan behar nuen. Esan zer? Horregatik izan ginen atzo Kanoren azken liburuaren aurkezpenean. Naia jartzen du esaldi horren aurretik. Hemen, ikusten, azkenean niri baino gehiago gustatuko zaizu zuri podcastaren kontu hau. Bale, nahi gabe egin dut. Jarraituko dugu, bestela, atzo irabazitako entzule guztia galduko ditugu ezertan hasi aurretik. Atzoko aurkezpenaren grabazioa, eman botoiari. Ze botoiu nahi mesedez? Zen mendetako azarazo? Egunon guztioi, eta eskerrik asko aurkezpen honetara etortzeagatik. Dakizuen moduan, guztiok goizean esnatu gaituen albiste lazgarria, sare sozialetan zabaldutako zurrumurru faltsu bat besterik ez da izan. Eta hemen daukat aldamenean Arkaitz Kano. Bizirik. Pozaren erdia poema liburua aurkeztuko dugu gaur. Baina hasi aurretik, ohar pare bat esateko agindu didate. Hilketa faltsuaren aferaren ondorioz, Arkaitzen integritatea arriskuan egon daitekeela iruditu zaio ertzaintzari. Eta horregatik, erabaki du, eta dugu, jadanik antolatuta dituen aurkezpenak egingo dituela. Baina ez dela azokan barna ibiliko, eta ez dela estanean egongo. Ulertuko duzuelakoan, orain bai, Arkaitz, nahi duzunean. Kaixo, arratsaldeon guztioi. Eta eskerrik asko leire eta mila esker hilda ez nagoela konfirmatzera etorri zareten hoi. Enuen horrelako harrerarik espero. Barkatuko didazue, baina birusen bat harrapatu duela uste dut eta enago nire onenean. Azken ordu haue zori gaiztokoak izan dira, goizeko albisteak dutxan harrapatu nau eta izozturik gelditu naiz. Xoke goeran gidatu dut autoa, Durangoraino, argitaletxeko lantaldeari horregatik eskertu nahi diot, eman didan babes guztia. Eta orain, ahotsak uzten badit bederen, aurkezpenari helduko diot. Pozaren erdia. Eskerraken hauten akabatuz, bestela nola Kristo aurkezten duzuen liburu bat izenburu hau daukana, ezta? Pentsatuko duzen moduan, aurkezpen amaitu eta berehala saiatu ginen Arkaitzekin hitz egiten. Bai, gu eta bertan zeuden beste mordoska bat ere, bai. Eske jendea la hostia da, Editoreak garbi utzi zuen Arkaitzengana ezin zela gerturatu. Eta ez zer entzun izan ez balute bezala denak. Ze naia, nola? Zer? Gu berdina egin genula. Serioari zara unai? Gura desberdina da. Ikerketa bat egiten gabiltza. Oso desberdina. Total, Arkaitzen inguruan 6 segurata zeudela gune oro, eta ez argazki, ez sinadura, ez ezer, hau tristezia.
Niri pena pixka bat eman zidan, guztiz atxekabetuta ikusi. Nola nahi duzu ba egotea? Norbaitek hil egin du. Horrek ez du graziarik egiten, ez da zentzu figuratiboan ere. Eta urtero galdetzen didazu zergatik egiten dudan nik paso literatur farandula horretaz guztiaz. Aizu, baditu gauza honak. Beno, zentratu egin beharko dugu. Adi entzule maiteak. Gonbidatu bat izango dugu lehen aldiz gure podcastean. Gure bigarren kapituloa dela kontuan izan da, ez dut entusiasmoa ulertzen. Joderu nahi. Utziko diozu behingoz nik esaten dudan guztia zorrozteari? Bale, markatu, bai. Bai, eskerrik asko. Esaten ari nintzen moduan, Irati Jimenez idazla izango da gure gonbidatuak gaurkoan. Arkaitzkanoren hilketa bizarro honen inguruko bere iritzia ezagutu nahi dugu. Aspaldi ezagutzen baitute elkar. Ea zerbait argitzen dugun. Kaixo Irati, zer moduz? Azoka mugitu hortengoa ez da? Por zierto, zorionak Euskadi Sariaren gatik. Gertatu denaren aurrean, zuk begiak zabal-zabalik izango dituzu edo? Kaixo, eta eskerrik asko eta mila esker, zure saiora gonbidatzeagatik, eta zure galdera entzuniz, bai, uste dut, baina uste dut gaudela berdintzu edo berdintzu espada antzera, egoera hau ezin ulertu da. Kaixo Irati, hemen unai, aurkezpenean ikusi zintugun atzo, egontzara Arkaitzekin? Bai, hani aurkezpenean egon nintzen atzo, egia esan ezin izan nuen Arkaitza agurtu, aurkezpen amaitutakoan, ze berehala egin zuen alde, presaka esango nuke, eta nik dakidala inorek egiten gabe, arraro egin zitzaidan, orduko dizuet, ze beti elkar agurtzen dugu, jakin aspalditik ezagutzen dugu elkar. Askotan eraman izan dut nik neuk Durangora autoz, berak ez baitu giratzen, eta berti hartzen dugu, poteren bat, edo kaferen bat, okatzen den elkarrekin, baina aurten ez errez. Eta saiatu zara berarekin harremanetan jartzen telefonoz? Guztien kontura saiatu nahi egia zen bai, baina ez du espaldurarik, edo itzalita dauka, gerozago saiatuko nahi zen. Niri iruditzen zait filtrazio egin duenak nahiko boteretsua izan behar duela, ez? Ze komunikabide guztiek eman zuten ez behar horren berri, eta oso azkar zabaldu zen albistea sare sozialetan. Neuke esango nuke, esatekotan hor dagoela gakoa, ez? Mezu hori nork zabaldu zen, alegia, pentsatzen dut zaintza edo polizia horrenatzen dira bilela, eta pentsatu nahi dut piztaren bat badaukala, alegia non hasi da guztia, eta bereziki zertik ultzatuta. Eta dena muntaia bat izan bada? Arkaitzek berak abiatutako zerbait izan nahi duzu? Adibidez? Ez dut uste, esango dut, esango nuke ez datorrela bataren manerekin, esango dut, baina auskaloz, egia esateko, ez dakit zertintzatu. Irati, mila esker zure iritzi eta ausarketa gurekin konpartitzeagatik. Zuei, eta azokan ikusiko dugu elkar. Gero arte. Gero arte. Ai, zen maja Irati ez da? Boi. Bueno, aurrera egingo dugu. Durangoko azokako antolatzailetako batekin ere hitz egin genuen atzo aurkezpenaren ondoren goizetik gertatutakoaren inguruan galdetu genion eta horramen bere erantzuna. Hilketaren abisua pasa zigutenean, ezin genuen sinetxi. Arkaitzkano? Beste idazle bat izan balitz, tira, harritu egingo ginen, noski. Esan nahi duena da, idazle batzuen artean, eta kriston mobidaiunak daudela gauza jakina dela, baina justu Arkaitz, guztiekin konpontzen da ondo, erokeria galanta. Azkenean, dena susto batean gelditu da, garrantzitsuena azoka zabaldu dezakegula da, garrantzitsuena denak ongi daudela da, noski, baina azoka istea desgrazia handia litzakegu. Haze tentsioa. Orain, aztu dezagun amesgaizto hau, eta segi dezagun kultura auspotzen. Ni oso galduta nago. Trabatuta gaude, atzo gabeko tabernetako komunak bezein beste. Ligatu zenuen azkenean? Ala, ze kapuia, badakizu ezetz, naia. Agian, gertakari honek ez du baterin misteriorik eta txantxatxar bat izan da, besterik gabe. Arrazoia izango duzu azkenean. Barkatu? Nola? Zuk nahiak esan duzu nik arrazoia daukadala? Nortzarazu eta zer egin duzu nire lagunarekin? Bidau nahi paso benetan. Ai, animatu nahi zintudan, neska. Txarrenean jarriko gara. Hor gaudeia. Astuna zara negatibo jartzen zarenean, Doña Angustia, saber, txarrenean esaten dudanean da, ez dakit, eta Arkaitzkano benetan hil badute, egin beharko genukena da hipotesi hori aztertu. Baina zertarako. Entrenatu garuna nirekin naia. Hil badute, non dago, eta zer egin dute gorpuarekin. Hiltzaile bat egon behar du, non dago hiltzaile hori? Zer daki poliziak? Nabaritzen da, bai, ez dakizula ezer novela poliziako ez, amatxo maitia. Ez zutela hil! Arkaitz ikusi genuela aurkezpenean, mugitzen, hitz egiten, alegia, bizirik! Ez zaizu gustatzen Fletcher jartzen naizenean, ala? Benetan ari naizu nahi.
Ez dakit dudan sentsazioa azaltzen, baina korapilo modukoa daukat hemen, nola, barruan. Horregatik jarraitu behar dugu honekin naia. Hasieran pitzatuta zeundela uste nuen, baina atzoko orkezpenaren ondoren ni ere sentsazio beretsuarekin gelditu naiz. Aizu, eta zergatik ez dugu hitz egiten novela beltza idazten duen norbaitekin? Agian lagunduko digu badago bat ture ikertzailearena. Jon Arritxerekin? Hoi da, bai, hori. Egia izango da azkenean etxerako lanak egiten dituzula. Ez da ideia txarra. Liburuetan jendea hiltzen duen idazle batek agian logika gehiago ikusiko dio honi guztiari. Ostia. Zer? Korapillo askatu dudala uste dut. Bota. Iratik pista bat eman digu oharkabean. Bale nahi, baina santzazu behingoz. Iratik esan du, Arkaitzkano kotxe zeramaten duela batzuetan. Bai eta, agian aurten bakarrik egin nahi zuen bidaia? Joder, hori da? Ai, ez dute zer ulertzen naia. A ber, zer esan zuen Arkaitzek aurkezpenean? Virusen bat harrapatu zuela eta Hori ez, bestea. Autoa gidatu zuela Durangoraino. Baina zuk esan zenuen, ongi gogoratzen dut esan zenuela, hilda dagoena ezin dela mundu honetara itzuli. Joder nahi, eta horrek zer ikusi du esan dizuedanarekin. Ea, zure esanak nola interpretatzen du autoarena? Direktamente, ez du interpretatzen. Dena nik egin behar dut. Joder naia, ez duzu isilean jarri? Ai, barkatu txiko. Zenbaki ez ezagunetik deikari dira. Zer raroa, hartuko dut? Hartu bai, ja, total, honetzkero galdu dugu audientzia guztia. Bai esan? Arkaizkano hilda dago eta horren frogak ditu. Ze? Baina, nor zara zu? Ordu bete barru beti oporretan hotelean, 206 Ostia. Joder, plot twist hau bai ez nuela espero. Bueno. Baina, joan egingo gara? Jakina joango garela, no te jode? Grabazioetan eta ordu bete barru egingo diogu berriz. Venga, orain arte. Baina, zer egiten du poliziak hemen naia? Ez aztu hau grabatzen ari garela, eta entzulei azaldu behar diagula gure begien aurrean gertatzen ari den guztia xehetasun osoz. Nik begiak baditut, baina ez dakit zer ari den gertatzen, eta honek beldurra ematen dit. Entzule maiteok, ahots misteriotsuak ale eskatuta gerturatu gara beti oporretan hotelera. Baina ez gara bakarrak. Hau ertzaintzaren autoz josia dago. Begira, horrek inspektore itxura dauka. Zeren itxura? Joder, detektibaren hau nahi. Uniformerik gabe, ertzain artean, pentsakor, 2 lau. Ba, justu kasu honetan, ez dut uste 2 lau diren. Denak akaztuko duzu, detektibeari galdetuko diogu zuzenean zer ari den gertatzen. Aizu, barkatu, inspektorea zara ezta? Zer gertatu da hemen? Eta zu, nor zara? Ni, berriako kazetaria. Zer gertatzen den azalduko zenidake? Joan zaitez temendik, Ez ditut kuskuseroak nahi, aire. Goazen naia, honekin ez dugu ezer lortuko. Begira. Hor, emakume bat dago. Hoteleko garbitzaile bat dela dirudi. Ziur berak badakiela zerbait, etorri. Aber naia, baina ezagutzen duzu? Bai zera, baina ikusi. Aizu, bai, zu. Ez sartu, egon hemen mesedez. Zuk badakizu zer gertatu den hemen, ezta? Ezin dugu ezer kontatu, sentitzen dut. Aio. Eta dirua ematen badizugu hitz egingo duzu gurekin? Jode, naia mesedez eskuetatik joaten ari zaigu guztia, hau, pelikula gehiagik ikusi duzu? Zenbat? Hau ez da gertatzen ari. Unai? 30 euro. 50. Bale, benetan? Osea, ez begiratu horrela, bale. Ba, bizun bat egingo dizugu. Zure launa tontua da. Bai, barkatu, xokean dago. Ez egin kasurik. Aizu? Tori, orain zure txanda da. 206 gelan hilketa bat gertatu da. Arkaitzkano, banekien. Ez, hildakoa emakumezko bada. Idazle bat zela entzun dut hortik. Hala, ezin dizuet gehiago kontatu. Segi, ez dut arazorik eduki naita. Eta ez duzu hildakoaren izena entzun? Unai, sare sozialetan zerbait zabaldu dute? Begiratu. A ber, hortan ari naiz. Ez da egin momentuz, ezer gertatu izan ez paliz bezala dago dena. Izenik ez, baina... Bueno, nik ez dizuet hau eman ados. Ados. Nahi gabe, sobre hau hartu dut polizia iritsi aurretik. Hildako hainbeste interesatzen bazaizue, zuentzat. Aio. Agur. Ireki sobrea bingoz, naia. Nora guaz, zeren zaizaude? Joder, Unai, ez duzu ba nahiko ertzaintzak zertan ari garen ikusterik? Zer da, naia, zer da?
falta zaigun pieza. Labankada. Korima Filmsek naiz irratiarentzat ekoitzitako podcasta. Gidoia, Nerea Loiola eta Uxu Errazkin. Ekoizpena, soinu diseinua eta edizioa Goiuri Ezeiza eta Inigo Asensio. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.